hemen, Aitor Begiristain eta López Rekartekin lehenbiziko partidua, hemen jokatu ginen partidua. Bueno, esperientzia berri bat zuretzat, Reala utzi, Barcelonara etorri, behintzat bakarrik ezinen etorri? Bai, esateko ez da gauza txarra, zertik onara etortzen zaren, naiz berekin torri eta gainera harremana honekin, eta esateko urte hortan jokalari asko etorri ginen, 14 aldaketa gorra izan duzen. Kontu bat ere, gu nik anoetan ez du jokatu, atotxetik onara etorri eta 120.000 pertsona. Donosti txiki-txikia dena salutzen, dena gerdilagunak, hori erosteko, merkatura joteko, onara etorri eta 2,5 milioi pertsona. Hemen pasatzen dena da, oso gazte etortzen dira, 21 urte, 22, oain nahi marbera ez, 21 urte. Izarra maten dugu, baina umea da, eta hemen ez da raxa. Orduan nik uste dut, alde hortatik suerte eukin nula, zertik ja 8 urte banazkan Realan jokatzen, selekzione jokatzen nun, orduan beste temple batekin aietu nintzen, ez? Aldagela, Errealeko aldagelan, Euskalduna bakarrik zeuden, hemen mundu guztiko jokalariak. Hor aldaketa handia nabaritu zenuen? Ba, ez dudik gabe, ni beti kontatzen dut anekdota bezala, lehenbiziko urtein joan itzanen papelen dela jote ginen Holandara pretemporada ditera, eta nire lehenbiziko gelako laguna Aloisio izan zen, brasileñoa eta beltza, eta ni kontatzen dut beti broma bezala hori ez, aldaketa hori, Realak denak euskaldunak ginen, eta hona bat hori, eta lehenbiziko unen ondora behitzen nun, eta moreno bat aten izaten nun, zeiten donik hemen, lehenbiziko unetan, non sartu nahiz, eta gero behira, gero Koeman, Stoikov, Ladru, gero Romario, gero kanpoko jende asko ginez. Barcelonak fitxatu horretik, atletikera joateko zineten, Begiristain eta zu. Ni jakin gabe. Bai, bueno. Ni jakin gabe. Zer dakizu horretaz? Ez, hala da, zertik aurreko urteen, ona atorri bino lehen, ni pretemporada dena normala inon, eta gero lehenbiziko partidura nio zenez Zarauztu joan ginela, eta, bueno, autobusara sartu bino lehen, tosak deitu zian aparte, eta zantzean, jaia klub eta saltzeko aukerakin egon du da, bino azkeneko momentun ez esan du, eta hemen geldituko za, eta gero ni nola, ze pasatu da, eta nik endikin deuz ez, eta bueno, maten zuen dena inezakatela, gainera 125 milioi ustut eskaintzula hori esaten zuten bai. Presidentek, eta gainera Donostira torri zela, goizen bai esan, eta gero ez dikize pasatu zen urdin, bazkarin, o telefonoko deiak, o ez dikize, eta azkenen atzera mantzuten pausua. Bino hori esateko niri etzian bate gustatu, zertik uste dut nirekin etziala oso ongi portatu. Bartzelonan eman zenituen urte guztietan zure lagunik onena, edo onenak? Bueno, dudik gabe denboaitan txikikin egoten ginean, Koeman, Stoikov bai, harremana honak errespetokin beti hando honekin bai, bino, bueno, ni jaia 5 urte Stoikokin egon nintzen gelan, eta berekin harremana hona ginen naiz, beren bentua nahiko desberdina izan. Stoikok benetan berezia zen, eta da. Eta da, hori iztaldatzen. Baina, gogoan izango duzu, behin, Urizar Azpitarte epaileari oina zapaldu egin ziola eta zigorra jarri ziotela. Niri izan didate, partidu horren ondoren, zu bere etxera joan zinela, esplikazioak eskatzera. Ez nola pasatu zen, ni genuen ikusi, eta, bueno, Jon Itzanen barrenera galtu nire, zu zanpatu aldizo, inaldizo zehoz, eta berak ez zula dugitxu, ez denak ez urra zela, eta ez tikizeta bakize. Eta, bueno, ni aten nintzen gero unkarekin, eta arpeia aten nun beretaz, ez? Eta, tal ez tikize, badakize. Eta gero, itxera Jon Itzanen eta telebizio ikusi lunen, claro, nire ondon biziz eta hor Jon Itzan zen, eto. Niri holoko gauzak ezin, zertik izin da, hola bizitza hola inez. Gela kide ona zen? Bai, ongi, lasaian erekin, respetu handia beti eukidu, nik eberari bai, eta gaina beratorri zen, eta ez zuen hitzik iten ez erderaz, ez inglesez, deutzez, eta orduan ikasizun erdaraz, jaia gurekin, eta, bueno, gaizki ongi ikasidun, alkarrekin ikasidu. Gero, beste urte batzutan, Romario izan zenuen gelakide? Baitare, hain gautxo hori altzen? Bueno, egia esateko gu, txikide bai, tortzen zenen berrin bat,
batzen zuten beti gurekin, kanpoko jendea estranjeroa, ez? Eta, bai, Romario etorri zenen ja, estoiko beste batekin patu zuen, eta niri orduan entrenadorek esaten zuen zein egin joten zein, poin bat leku batzutan bai, bino olako taldetan ez dut uste. Bino bai, Romariak ino bino ez, gurekin ondu zen urtea, gaina izugarrizko urtea entzun, eta konzentrazion eta hola, beti esaten dizut ez ongi gelditzeko, ez zuen behin aukerin man kanporatetzeko, eta beste gauz bat ezain dizu gainera, egia da pixko tatetzen zela, o atetzen zela beste bino gehiago, bino berak lehien asko do, zertik berak etzun bine alkoholik eraten. Coca-Cola, igual 10 Coca-Cola bai, bino, etzun alkoholik eraten. Bueno, izen dezagun Johan Cruyffen inguruan. Nola definituko zenuke entrenatzaile bezala? Bueno, beti iraozi, hori bat, mentalidadea. Eta beste aukera nik uste dula, beti beste tankera bat eramaten dio buelta, zuzena ikusten malimazo, arre beti buelta ematen dio horreri. Da, intuizio ondiko gizona, denatako Cruyff da, inspirazioa. Zuk ezagutu duzun jokalaririk onena? Bueno, nik uste dut beti gure talden, netzat jokalari bereziena, Kuman zen. Zertik Kumanek ongi jokatzen zuen, taldek ongi jokatzen zuen. Berak ez baldin ongi jokatzen, igual iraotzen ginen. Bino taldek ez zuen ongi jokatzen. Guain, jokalari espeziala nerekin egon du dena, nik uste dut Romario zela. Oso desberdina, ez hemen baizik ni beti esaten dut, eta guaine bai esaten dut egoengo jokalarik, zaudenen Messikin, zaudenen Ronaldinhokin, gehiago gozatzen zo entrenamentutan, partidutan bino. Zertik, geztia, gauzorik ikusten, eta zu jokalari bezala, ikusten zunen, zaten zo, bueno, nire zein jendut hemen. Barcelonatik aparte, Espainiako selekzionen hainbat partidu jokatu dituzu, 30 bat bai. Ez gegi, bino, bueno, kompetizio genduritzen Eurokopan, Alemanienan esateko jokatu nun, gero Italiara joan ginen, jaia enun Luis Suárez egin, jaia enun bate jokatu, eta gero urte ondu ginen Javi Clementekin, eta ja nik uste dut, han hasi zela pixkotu guain den selekzio indartzua, ez? Futbola ustea asko kostatu zitzaizun, txura baten. Hemen di Mexikora joan zinen, gero uste Inglaterran erosaiakero batein zenuela. Bueno, Mexikora joan izan, zertik esateko men amestu uste eta realan ebai, ez egit igual realak zan bazian zeo, igual ara guztora joan izan, bino, enun ja jokatu nahi hemen, ez, beste holoko nivelen imanekin ja lesioko sekuela pixkena nabaitzen ezin ditun, bino, bueno, azkenen behin etzo ongi hartzen bukatzeko momentua, zertik beti pentsatzen beste pixkot gelditzen dela, ez. Barcelona ustea desente kostatu zitzaizun, baina usteko modurik onena izan zen. Azkenengo partiduan, gola, azkenengo jokaldia nolabait esateko. Azkenengo baloia, baina politian etzat zen giroa, ez klub berak afari berezi bat intzun dena jokalari guztikin, gero orduntzen astelenako partiduan, jaia 1.000 person torri zian, eta netzat arrunt espeziala, beti oroituko naiz dudikale. De sora baixa dins l'horitzó damunt la mar rissada els avions. Jose Mari, Barcelonan sartutako ez dakit golik importanteena izango zen, baina mundu guztiak gogoratzen duena Kaiserslauteren kontrakoa zen. Bai, esateko. Azken minutuan. Golura zeuk nola gogoratzen duzu? Barcelona kanpoan zen? Bai, eta gainera kanpoan ginean, baina, bueno, azkeneko aukera euki ginen, eta ni beti izaten dut gol horren berri izaten dut, suerte eukinun, baloia zon lekura jonitzan eta harrapatu intzian baloiak niri. Orduan, oraingoan ez da zuzenean joan, Bakero! Eta Bakero den gola, harrigarria jaun Andreon, Bakero sartutako gola, 45. minutuan. Bueno, izateko, gauza politia zetik guen sartzen aizanen, beti rekuerdo jende guzik oroitzen do, eta netzate politia da. Eta orduan erabiltako kamiseta hemen? Bai, orduan. Honek bere histori badaka. Hoxe, kontatu iguzu. Zertik, bueno, partidu ondoren eskatu ziaten obra benefiko bateko, subasta bateko mango tenun kamiseta, eta manin nun, ni ahaztu nintzen, eta hoen dela uste pare bat, klub deitu zian, esan zen, bueno, harraputu duzure kamiseta Kaiserslautekoa, eta nahi ginuke, tostera eta akto bat itxera zure familiekin eta donantekin. Bueno, torre ginean eta seita jarri ginean partidu ikusten eta ondo ontzon
kamiseta mantzuna, ez? Eta esan zian, baldik izo zertik eman duen kamiseta eta nik, ez? Egi esateko, ez? Pensatzen dut klukin jarri zala, o berak zuri deitu da, ez? Ezke, apesa bezala noa, eta indut, pensatu dut, hobena, kluko museo hori matera. Apesi joan Vatikano. Apesa bezala zion Vatikano, dudik gabe, nire gelditu nintzen. Claro, eta 12ko kopa, han sartutako golaren ondorioa izan zen. Hor dago, ikus dezagun. Bai, jauna. I alegria, ses òrbites en sincronia i els ovnis... Hementxe daukagu, 92ko Europako kopa Wembleyin lortutakoa. Bai. Ze oroitzapen, Kumanen gola. Bai, baina, bueno, hortik aparte niretzat, persona bezala, ni beti izaten dut, kopa honek iraostera, dela bizkot nire karrerako gozamena handina, zertik egia esateko, Realako lehenbiziko txapelketa izan duzen izugarrizkoa. Hemengo lehenbiziko txapelketa izan zen izugarrizkoa. Baina dudik gabe, txapelketa hau txampioko txapelketa iraostera, netzat izan du da, gehiena. Faltaz Kumanek sartutako golaren inguruan, ze oroitzapen? Suerte pizkote behartzo, eta zatu bezala ez, falta prorrogan aietu zen, askotan zaten da estrategia, gaurko unen bai, zertik asko balio da estrategiak, bino gu denboaitan, falta hori, estoiko, Kuman eta irua jarri ginean, iruan arte pensatu ginen, bueno, zein mardu, barrera do, albaldin badu pizkot barreretik kanporateren, estoiko niri man, nik elditu eta berzuk, zuro hori errapetzen zuen, eta erki errapetu zuen, eta esateko zoragarria, baina anekdota hori da, ez zela deuz, antxe berezi ginen aukera.